Unai ezagutuko dugu orain. Unaik musikoterapia saioak jasotzen ditu, hainbat herrialdetako abestiak abesten dituzte eta musika tresna desberdinak jo ere bai. Gurekin da Unai Arzeluz. Kaixo, Unai. Arratsaldeon. Ongi etorri, Unai. Unai Donostiarra zara, eta Errondo izeneko eguneko zentroan egoten zara. Nortzuk egoten zarete bertan? Herri ezberdinetako jendea dago, ez gaitasuna daukan jendea, eta kalean bizian jendea ere, eta irekia dago edozeini area juteko. Zeuk esan duzunaren arabera, egoera zaurgarrian dauden pertsonak elkartzen zarete hor, ez da? Zer moduz daude animoak zuen taldean, Unai? Ia esan egoera ez da ona eta jendea baditu bere gora berak, ez? Eta, saioak egiten digutu gunean, Jamelekin, ia esan gauza aldatzen dela, ez? Musikoterapia sartzen denean, hortik ateatzen gera saiotik beste erabatea, ez? Pozik, gauza txarra botatzen dituzun bezala, eta, postasun, ez? Esan daiteke orduan musika terapiako saioiek argi izpi bat bezala direla, zuretzat, esate baterako? Niretzat bai, niretzat beharrezkoa da, eta alduanean jasotzen ditu saioak, eta ongi datorkit. Zertan laguntzen dizut zuri? Neri lasaitzen, da bizitza ematen pixkat lasaiago, eta pixkat burutik kendu deabru txarrak. Jamel aipatu duzu? Biek ezagutzen duzu Jamel, ez da? Zuk ere aipatu duzu? Bai. Musika naizeko zuzendaria edo? Bai. Nor da Jamel zuentzat? Simon Zugendik hasita, nor da Jamel zuretzat? Jamel niretzat profesional bat da niretzako. Eta irakasle paregabea esango nuke. Eta berari esker orain izan naiz geroz eta profesionalagoa, zeren ni hasi nintzenean musikako munduan, defendatzen nintzen, baina orain baino okerragoa jotzen nuen pianoa. Eta berari esker orain pianoa asko hobeto jotzen dut. Berani baino hobeto, baina lehengo Simon konparatzen baduzu gaurengo Simonarekin piano asko hobeto jotzen dut. Unai eta zuretzat, nor da Jamel? Jamel da niretzako hain dela 5 hilabete hasi ginen Errondo etxeko jendea jasotzen bere saioak, eta da pertsona bat lagundu diala pila bat nire emozioak eta askatzeko, eta tipo majo bat eta lagun bat. Nire kasuan ere bai. Nire kasuan ere bai lagun bat bezala esango. Emozioak askatzeko aipatu duzu, Unai, musikarekin nola lortzen da hori? Nolako ariketak egiten dituzu, emozio horiek askatu izateko? Zer gauza, nahi duenak kanta egiten du. Nahi duenak abestu. Beste batzuk kanta eta dantza. Eta, triste dagoenak, hortxe, eserita. Eta nahi duenak egiten du nahi duena. Berak repartitzen ditu musika tresnak, eta bakoitzak askatzen juten da, eta batzuk triste sartzen dira, eta oso alai ateratzen dira. Bai, hori antzeman egiten da. Bai. Antzeman egiten duzu. Unai, esan duzu, nahi duenak abestu, nahi duenak dantzatu, instrumentu desberdinak, zuk zer egiten duzu? Ni, dantzatu. Bai? Dantzatu batzutik gehienetan. Bai, askatu egiten hau. Eta abestu ere, bai, ez da? Eta abestu batzutan, bai. Eta zein da zure gustukoena, edo ze abestea gustatzen zaizu? Niri gustatzen kortatu. Kortatu? Bai, aspaldiko kortatu. Klasiko bat ja, dagoeneko, Unai, hainbat herrialdetako abestiak abesten dituzu ez, da? Bai, gure zentroan baitugu
hiriburu ezberdinetako eta herrialde ezberdinetako jendea hartzen dugu, eta, bueno, saiatzen gara, herri bakoitzeko musika jartzen. Orduan, bueno, pixkat ezagutzen dugu musika herrialde ezberdinetakoa, eta hola. Hori ere ariketa politia da, ezta? Bai. Taldekide bakoitzak bere kultura edo bere jatorriari aukera emateko musikaren bidez. Bai. Zuk zer deskubritu duzu zure ikastaro hauen bitartez? Zure gandik zer deskubritu duzu? Musika dela instrumento bat balio dizuna bai askatzeko, bai tristurak botatzeko, pozik zaudenean hori harima askatzeko, denetako. Musika bizitzan ni denbora guztian daramat. Simon eta Unai, Maitan Ormazabalek zuekin hitz egin nahi du. Hortxe dago, hementxe gure atzean, beraz, nahi duzuenean, biok, segi bere gana mesedez. Eskerrik asko. Bikote. Apo, bikote. Kaixo, bikote. Kaixo. Zenbat, laguntzen duen musikak, Bai, ez dago dudarik. Buf, haze boterea daukan. Bai. Bueno, ni hasiko naiz lehenengo galdera bat egiten bi hoiez, Jon Maiak esaten du kantu bat garela. Ze kantu zeatezuek? Nire kasuan, Zure kasuan, Simon? Viva la vida Coldplayena. Coldplayena, bale. Zu, Unai? Ni kortaturen edozein. Edozein, esan dezu bezala ez, kortatu gila hor sarri entzun dugu. Bai. Kortatukoren bat, oso ondo. Simon, hemen, zuretzako galdera, garun paralisiak eta musikak zer relazio dute zure bizitzan? Bueno, niri ez dit eragin egiten, zer niri garun paralisia dauka hori bai ala da, baina lau hizkuntzitz egiten ditut. Gaztelania, euskera, ingelesa eta frantsesa. Eta ari naiz planteatzen... Beste bat gehiago, Simon? Beste bat gehiago. Ni bitik ez naiz pasa, kasi? Bai, baina eske... Zein da, bosgarren hori, Simon? Agian errusierarekin bat. Bale, Eta gainera bere abantaiak izango lituzke. Orduan errusiera bidaiatuko banu, ja... Bai, jakinda. Baina zu daukazu beste hizkuntza bat, Musikaren hizkuntza. Bai, bai. Nik adibidez ez daukate hizkuntza hori, ez? Baina zuk badaukazu, Bai, oso ondo manejatzen duzu. Unai, zuk egoera ahula hitz egin dugu, ez? Egoera ahula gaudenean momentu horietan musika bidelagun bihurtzen da? Bai, askotan ni nabaritu dut, Jamelen saioetan, leheno komentatu duten bezala, sartzen zerala agian pixkat baju, pixkat triste, eta saioaren ondoren, anima, posten zaitu eta altxa egiten zaitu. Bai, transformazio bat egoten da, Nabaritzen duzu, zaudela lehen bezala. Laguntzen dizula, pixkat. Askatzen, adierazten hor barrun dagoena, ez? Bai, adibidez ni izan ditut egun batzuk, normalean ni kontzertuen egunean oso ondo egoten naiz, baina goratzen naiz behin oporrak zirela eta neukan kontzertu bat egiteko zera goizeko 10 zirela, ezta? Eta ni egun hasiera gara horrean egoen pixkat zombi, ezta? Ezin esnatu. Bai. Eta justo estenatoke agertu eta ja handitu egin nintzen, ezta? Eta naizen Simon bezala hasi nintzen ja parte hartzeko prest, gozatzeko prest, musikak hori egiten dizu, ez? Hazi egiten naiz. Hazi. Beitu, ze boterea, ez? Gauza gutxik daukaten guregan musika duena bezala, Eta entzuten ari garen orain lauteiatu, neronek ere bai abestu izan dut. Eta ze sentitzen da abesti hau abestean? Bakea eta estresa kanporatu egiten da. Eta hori nire gurasoak esaten dute lagian ikusegia dagoela lauteiatu, baina bertsionatu egiten duzu eta ja aldatu egiten da. Unai, gainago hor kanponitz egiten zuk ere lauteiatu esan duzu. Ez, eta justo baina entzuten aiga, zuretzako lauteiatu zer da? Suposatzen dit nire garaietako
Eta bere garaietako Oroimenak ekartzen dizuzu. oroimenak eta borokaldiak eta dena. Bai, bizipen guzti horiek, ez? Musikak hori dauka, bizipenak ekartzen dizkigula, ez? Batean musika dauka boterea guri ekartzeko, momentu hortan bizitzen ez garen hori, ez? Ekartzeko botere... Alaxe da. Bai, bote hori zuengan, zer sortu du musikak zuengan? Zeren aldekiko? Ez, zer sortarazten du zuen barruan? Zer ematen dizue? Bakea. Bakea. Bakea ematen dit. Unai zuri? Neri askatasuna. Askatasuna, aske. Bale, orain, askatasun honekin jolas bat egin dugu, jolasteko presta dute, musikara jolata? Nire gatik, bai. Baiet esan beharko ez? Nire baita, nik ere jolasten zuekin, Musika, rock and rolla, klasikoa, reggaetoia edo salsa? Begira, salsa esango nukenik. Salsa? Zuei okurritzen zaizuena, nahi hauek okurritu zaizu. Ni rock'n'rolla. Rock'n'rolla, ni ere unai zurekin rock'n'rolla. Jamelen gatik atera zaidat salsa. Salsa, bai, beregatik, Bai, berakor salsa kutsu hori sartu dizu, Bai. Musika jo ala entzun, Simontzu? Musika jo. Jo? Ni entzun. Nik ere, entzun. Abestu ala dantzatu? Abestu. Dudarik, bai. Ni dantzatu. Dantzatu, abestu. Abesten degunean, nun abesten dezue? Dutxan, kotxean, kalean? Ni leku guztietan. Leku guztietan? Kalean. Nik kotxean. Taldean edo bakarrik musika? Bakarrik. Bakarrik, Simon? Bakarrik, zeren batzutan esaten dute dibertsitatea dugun pertsonak, batzutan jende asko dagoenean urduritu egiten gara, ez? Eta orduan bakarrik banago, baina, taldean egungo banu, oitu egun. Baitare ez, baina erosogo? Erosoago nago. Bakarrik. Zugu nahi, taldean edo bakarka? Ni taldean gustoko dut eta bakarrik ere. Bai, Bitan. segun momentua, ez? Segun momentua. Animoak igotzeko edo jeisteko? Igotzeko. Animak igotzeko. Nik ere, igotzeko erabiltzen dut gehiago. Lehengo musika edo oraingoa? Begira, gaur egungo musika, gerozetan. Bai, ni saiatzen naiz gaur egungo musika entzuten, bestela zartu egiten zera. Modaz pasatzen zea ez, ni egia da esamarra daukat, ni klasika esamarra naizela eta atzean gelditzenetakoa naizela. Adibide tal dut esan, orain arte entzuten nuen, abesten nuen zera iraganeko bertsioak, eta esaten nion Jameli La Puerta de Alcalá bertsionatu nahi nuela, eta Jamelek esan zian, ez duzu pentsatzen gaur egun, agian zarkitu xamarra dagoela besti hori. Eta pixka eta orain ari naiz planteatzen ari Paris, Izarroren Paris dantza, kanta bestea, eta gainera Izarroia zegoen zela hemen bi baztu beken. Claro, orduan bere hartzea, Janelek orduan modernizatzen nahi zaizue, asko, Bai. Bueno, bikote, mila esker, jarraitu musikarekin, tope, hori terapia data, eta goan zaitezkete berriro, Xeberre eta Maialena. Jarraitu musikarekin, eskerrik asko.